Txartan jaio nintzen, hemen lehen ibai bat zegoen. Zur argazkiak horriak, azalak apalategiak. Oroitzen direnak, inorenak ez diren bihotzenak. Maite ditut oroitzen direnak. Urtero berri den berdea, itxasoa den ate irekia. Zur argazkiak horriak, azalak apalategia. Oroitzen direnak, inorenak ez diren bihotzenak. Maite ditut oroitzen direnak. Hemen egon ziren, hemen egongo dira, eta bitartean daudenak. Maite ditut oroitzen direnak. Maite ditut oroitzen direnak. Inorenak ez diren bihotzenak, maite ditut oroitzen direnak. Hemen egon ziren, hemen egongo dira, eta bitartean daudenak. Maite ditut oroitzen direnak. Bakitu zer dan kantakexak? Batzuk bai, kantakexak dira oinatiko kontu zarrak eta kantu barrixak. Eta kantu zarrak eta kontu barrixak. Baina ze kantu eta ze kontu? Oinatin ingurukoak. Oinatiri buruz dianak, oinatiarren batek idatzitakoak. Baina hori bai, danak euskerazkoa dira. Hori da, euskerazkoak dira, danak, baina danak desberdinak. Eta alde hortatik, oinatiri buruzkoa dira edo oinatikuak, baina oinati oso garai desberdinetan zela izan dan erakutziko eskuenak. Oso jende desberdinak idatzitakoak, batzuk abadiak, bestiak baserritarrak, bestiak ez dakigu zeintzuk idatzituen. Doinu oso desberdinak, batzuk bertso doinuak, beste batzuk galdu indianak eta barrixak sortutakoak, danetik egongoa. Oinatiko leku desberdinak aipatuko ditu bai, eta zela ez
Oinan eta Aitor egondian moguan, oso musikari esperimentauak diala, honezkio, zeuketaitu. Baina danetik eukiku, hemen sekula mikrofono baten aurrian kantau ez dagoen jentia be egongo da. Así que nervisuak eta holako gauzak. Baina, bueno, hemen solturia biu, lasaitasuna, hau danon artian inako zerbait da, herrikik urten dagoen zerbait da. Eta, bueno, pentsaiken dut, badakula gertutasun hori, ez? Gentiari nervioso baldin bague barkaketako eta gauza horreik, ez? Bale, uste dut, esatela azketan eserre esaterik, beste... Neri aztu xat, eskerrik asko tortiatik. Bueno, zuek, eskerrik asko tortiatik, baina eskerrik asko entzutera ator zainoi, zediak erosten ibili zainoi, kantuak iten da kantaiken ibili zainoi, baina, bueno, hau hasi besterik ez da egin, eta horregatik hasieratik asko gara. Ontsa entzun du kantua, entzut justa, Aitor Regueiro Plazaola eta Ana Irazabal Martins. Bueno, kantu horren izena da Frogak. Baina ez dago eurak idatzi. Idazlia Itziar Ugarte Irizar da, eta bere gu gabe ere izeneko poesia liburutik hartutakoa da. Orduan ez da kantu zahar bat. 2021an argitaratutakoa da, eta ez da kantu zaharra ez izan, gukin da, bueno, pentsauxaku, kantu zaharrairi buruz, edo gauza zaharrairi buruz iken dauela berba, memorixari buruz, baina memorixa pentsauta, goguak ninja. Hau da, guazen memorixari buruz berba ikera, bai? Ez dala, historixan edo aspaldi pasautako gauzak, bakoela bere garrantzia eta bere importantzia. Eta kantakeixak aske baten hori da. Lehenko kontuak eta oinguak, baina, bueno, buruak ninja, bale? Orduan, disfrutau, eta arale kontauko zuen, urrengo kantua zein, Urriko kantuak hortxe goiko-goikoak eusen. Hortxe goiko kantau bida dobinak, etorre sarrera da mesedez. Hau, txalo batekin jartzen baino zamorra hau. Ensaiuta eguen, Bueno, nervisuak, Lehen bakantua ba, bueno, bigarna. Bueno, esan du bai? Bueno, esan du kantu zarrak eta barrixak, kontu zarrak, kontu barrixak, kantu hau ez dakigu noizkoa. Ez dakigu zarra da, barrixa da. Bueno, barrixa ez da izango. Seguramente, ahoz transmitiu da, bai? Eta eukiko dau bere urtetxuak. Anonimoa da, ez dakigu zeinena dan be, baina guri oinatiar batek kontagozku. Beatriz Irizar, Elorza, Elazarra baserrikuak, zauzkun, primo artian da, kantaiken genen hola kantu batzuk, hola papel batzuk eta zea, eta primadatan da kantaiken du. Eta kantu batzuk kantagozkun, audio batzuk whatsappetik, sopolitak. Eta euran artian euen hortxe goiko hau. Ze kontaiken dau kantu honek? Zuek basuan da hola bitizaio, txoixoi behira eta hola moan dau txoixen ofizin hori. Bueno, kukuan eta txantxangorrixan artian pasaiken dan gauza bat, benetan pasaiken dana, kontaiken dau. Benetan pertsonari pasaikixakun gauza bat kontaikeko. Hau da, bakitzu ez pasaiken dan kukua eta txantxangorrixakin. Bueno. Bai? Hileke berba, Dudako mikrofonua baina berba hileke. Eta guk eskertuko baina. Bueno, kontua da, kukuak arrautza jarteitula txantxangorrixan afixan. Aprobetxau egiten da, ja afixien jagoela.
Eta txantxangorrixa ez da konturaketan, eta zaintu ikitu, arrodetza horrek, bai? Eta kumak bai, jaten emuten duzte. Entzun dozu sekula inudiak zer dian? Ez? Aurrekoan fijau nintzen da, tamborra den ja inudiak ez di urtetan. Gu umetan inudiak jazten ginen. Muñekiak, jora bota, ez? Ez que gaina honen azalken. Ba, txantxangorrixa egiten dau kukuan inudiena. Baina kukuak etxeupa haien bez ondatia. Eta orduan, jaleua dau. Kantu honek apurua kontaiten dozku, benetan gure gizartean pasaiken dan gauza bat, ez? Lehen esan duten moguan. Zaintza lanak, askotan gaina emakumiak iteituenak, ez diala pagaiken, eta gainera inude horreik eta umien jabe horreik edo guraso horreik klase arteko desberdin jasun bat egoten dela eta badanoko ez dula eskubide berdinak eukitean, kejaito maldin bagara. Ba, hamen daku txinparta edo txinpartatxo bertze eskolako gure lagunak. Kantu hau berez diskuan, eura kantaikin dauen, eska kantaikin dauen, eta Luis Txintxurretak biolina joten dau. Gaur Luis ez dago hemen gurekin, ez izan egon, baina 3 bolondrez etorrixako biolina nahiteko prest. Dan ondako txalo bat, biolina ondako bakarrik ez, hemen egotia ez da zemura. Bueno, milaka ensaio indu, aber tonua ondo muten duzuen eta ondo pasado, vale? Nik ez du. Si? Eta hiru. Piri, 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 piri. Hortxe goiko pagartetxo baten. Kukuak umiak atera itu aurten. Kukuak atera eta txantxangorriak. Azten ditu kukuaren ume txikiak. Piri, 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 piri. Hortxe goiko zelai mendietan. Kuku eta kuku beti berriketan. Txantxangorritxuak zintzokabian. Kukuaren umetxuak azinaian. Piri, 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 piri. Txantxangorritxuak dio kukuari. Linude soldata pagatzeko ari. Kukuak erantzun azarraturik. Arkez diola eman gari soldatarik. Piri, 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 piri. Anera mandute zozoluma beltza. Erabakitzeko haien baita eza. Zozuak erantzun du beriala. Papera eta testigua diala. Piri, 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 piri. Txantxangorritxuak ez du paperikan. Ez dirurik eta ez testigurikan. Kuku pikaruak orduan dino. Hemen hitzak ez duela ezer balio. Piri, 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 piri. Hamaika horako mundu txarronetan. Zuertatutzen da bai gaurko egunetan. Piri, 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 piri. Bueno, lehen astu dixakon komentaikia,
astu isako komentaia, baina igual esantuko zebein kantua, ezaguna ingo esatzuen, oskorri kantaien eden, horra orgoiko, aristitxo bat, tema oso, bueno, polikia da. Bakarrik, eurak ez dakit, hiru bat kopla edo kantaititue, iztoixi ez da kaboten, erdizka edo jasoko zituen, baina, ez dakit, lasarrakoak bat-ematen eskua sartu dagoelako eta kabo entxulako edo osorik egiseilako, baina, ikusi du iztoixiak sekonda egin dagoen benetan. Hoxe, beste egitza. Urrengo abestixa, Zirulen izango da, beraz, Zirulen darrak, Maialen, Jameli, igo goltzara mesedez, txalo bero batekin hartu ditu, Naik, euren leku hartu bitartian nik azalpen txiki bat besterik ez. Akordai zai, Beatrizekin, Jelasargoekin, ezauketan dozu ino, bakitzue, Beatrizek asko dakixena, eta oso barritxua dana, honeako beti, Eta arek gauza gixo kontagozkun, eta kontagozkun, primo arteko bazkai horreikan, Zirulen izeneko beste kantu bat be, kantaien egoila. Baina, klaro, Zirulen, ez da? Ez da kibuz esaten dagoen. Da, umian dako kantu bat, animalixak eta ipaketan dituna, eta hoxe. Baina, oinatea ondixa da, bakitu ez emata uso dako oinateik? 16 dako, oso ondo, itxasne puntosuetako. Orduan, 16 auzo, beste puntuan dago Araotz izeneko auzo bat, eta han dau Mielen txikina izeneko baserri bat, eta hanen amandria eta hangu badia. Eta hanek esan noztan, Arantzeta, ez dakit esalgota zuen, hanek esan noztan, beak ez ebela hola kantaien Zirulen, ekixela kantu baina beste doinu batekin. Orduan, aiausiako kantu iguala, baina bi doinukin oinatin bertan. Bai? Orduan, guk Beatrizena daku, Beatriz bea presteuelako kantaileko, baina egunen baten hanek kantaitea gura guzku, behitxiko xau mikrofonua, eta hanek ederki kantoko zku. Bale? Orduan, jo torri dira, gaur Beatrizek ezin jaren etorri, eta etorri Maialen kaltzakorta, ezta? Eta beste Maialen, goixen etxekua? Vale. Eta beste Maialen Martínez de Zuazo korritxo, eta Jameli egongo da kitarria joten. Abizen danak ez dakit buruz, Jameli Pinto David de Oliveira, hoxe. Jameli sartu dugu gitarria, baina normalian, umian kantutan ez da hola entzuten gitarria. Nahiko zikina eta pilima punkisa urten da kantua. Bai? Ia guztia esatzuen. Ta aran behemen dau, eta aran beti egon esprest, bananek patxaran botila joko dau. Orduan, guztia mazatzue, sobepe kantau. Gura osue Araozko doinuan, da gura osue Elasargo Torreauzoko doinuan, bale? Venga, Zirulenekin izte zauet. Zirulen, eder txorixak iruten, karamarrua zopizarran, txindurrixak laixan, akerak aixan, irixak dantzan, astua gambolik joten. Akerrak aixan, irixak dantzan, astua gambolik joten. Venga berriz! Zirulen, bai Zirulen, eder txorixak iruten, karamarrua zopizarra, txindurrixak laixan, akerrak aixan, irixak dantzan, astua gambolik joten. Akerrak aixan, irixak dantzan, astua gambolik joten.
jarraitu gara. Bueno, ondo, osea, espertuta... Ondo, ez? Urrengo kantuak Urrexolako lekaioako izena. Beste batzutan, dau jasota Cantar de Urrejolan. Oñatin idatzikia jaso dun kantu sarrena da. Ze batzuk ez dakit noizkoa dian. Baina, hau, sarrena izango da, segurazki. 14. mende ingurukoa da, 1388 garren urte inguruan dau datauta historia laixatik, gutxi gora bera ikusita kantuan eta esplikazioan agerketan dian pertsonan izenak, esaten daue, garai hontako izangoa. Eta ikusita ze eratako kantua dan, akordek izai, eskolan, zerako txapia sortzezkoen, Cantar de Gesta, Cantar de Mio Cid, da horrek. Hau da, Cantar de Mio Cid, Oñatiko moda. Kantu epiko bat, da. Erdiaruan, oso modan egon zan, olako kantuak ikia. Eta, bueno, Urrexolako lekaioa. Urrexola bagitzuen undaban? Bai? Zabatzak du? Uste bakitela, nina jaren. Bueno, Urrexola, bai, bagitzuen undaban. Eta Urrexola garai bagitzuen undauen? Ez? Urrexola garai dau, Urrexolan gainean. Oñati eta Atxabaltan mugia da Urrexola garai. Leku bat da, bueno, baserri bat egon da, baina seguramente garai hortan esan izuztuko baserri hori ez dakigu, baina bueno. Kontua da, Oñatiko batzuk eta Arrasateko batzuk hango izan nioila borruka bat. Baina etzan Oñati Mondran kontra, hola, sin más, ikiate, futbol partido moanez. Seguramente zerbait jagongo zan hor jokuan. Edo horia, edo terrenuak, edo errekan baten arrantzaiteko eskubidia, edo holako zerbait. Bai, etzan bi herrin arteko burrukia, baizik eta bi leinun arteko burrukia. Gure historia eta batez be erdiaro inguruan, gero txugu bai, holakoz beteta dau. Bai? Hemen kondia eta zehauen, baina bueno, gero familia oso aberatzak eusen, eta euren artian be katazka asko sortze ziren. Kantu hontan, bueno, burruka hori egon zen, hortxe itxiku, eta hori jarriku momentu baten audio etxo bat, esplikauko eskuna, zela bukatu zen, bai? Eta gero, Josema Ianduagak, nahiz eta diskuan Andoni Regueiro bate izan eta neu txalapartia jodoten, gaur beha bakarrik, baina artian beguztoa, baietz. Josema ikarri? Oso ondo izan da, zeri. Bueno, ikusiku zela kabosan hori, bueno, esatia bakarrik Oñatiko Torreausoko Garibaiko eta Etxe Handiko bi gizon fanzialaan buru moguan, bai? Eta burrukaitea gauzakin, eta ikusiku zela bukatu zen. Teknikarixak mesez jarten gozkue audio etxo hori, eta azalpena akabotakuan, dana Josema inesku. Llegado pues el día en que había de ser la sangrienta y dura determinación del caso, ninguna de las partes lo puso en descuido, sino que con alegres y animosos rostros llegaron al puesto tan en uno que no se pudo conocer primitiva. Y sin dar lugar a largos ni prolijos razonamientos, se revolvieron de manera que sobre muchos muertos y descalabros fueron los lenizanos desbaratados y vencidos, y quedaron los de Oñate vencedores, aunque a mucha costa de Pedro de Garibay, su caudillo, que de una herida que entre otras le dieron en la escaramuza, murió dende a pocos días, sin que de él quedase hijo sucesor en la casa de Garibay, pues no se había casado por ser hombre de pocos años. Pero sentía tan poco el daño de sus heridas del gozo y contento que llevaba de haber vencido a sus contrarios,
que se dice de él que venía cantando aquel lelo viejo que aún al presente dura, que dice: Lelo horrek esaten du, gaitza zenduan lenizanok, urrusulako lekaioa, zenduan odolori, bihurtu jaku gatzaioa. Bueno, abestu, kantu hau hazi aurretik, benetan gurot zorion du, proiektu honen bihotza, hankak, besoak, birikak eta budua izan duen Aran eta Miren Zagaztazuri. Txalo bat bezalez, mirari. Ikarra horrezko meritua dako egin duten lana, batez ere herrien dako. Eta ni ganemaitzen ditut, beste proiektotxo bat baldin badako egolakua, aurrera, laguntza nire partez bintzen izango dute. Gaitza zenuan lehen izanok, urruxolako lekaioa, zenduan odolori, bihurtu jaku gatzaioa. Gaitza zenuen lehen izanok, urruxolako lekaioa, zenduan odolori, bihurtu jaku gatzaioa. Aioa eta aioa, airean dabil leloa, goi burrukan sentitzekoik, ez da oraindik jaioa. Aioa eta aioa, airean dabil leloa, goi burrukan benzitzekoik, ez da oraindik jaioa. Itxasairetan kaioa, alaxen dabil leloa, gaitza zuteko uretzaiek, gure solako lekaioa. Itxasairetan kaioa, alaxen dabil leloa, gaitza zuten guretzaiek, gure solako lekaioa. Aioa eta aioa, airean dabil leloa, goi burrukan benzitzekoik, ez da oraindik jaioa. Aioa eta aioa, airean dabil leloa, goi burrukan benzitzekoik, ez da oraindik jaioa. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Garibai, zenduan odolori, bihurtu jaku gatzaioa. Aioa eta aioa, airean dabil leloa, goi burrukan benzitzekoik, ez da oraindik jaioa. Aioa eta aioa, airean dabil leloa, goi burrukan benzitzekoik, ez da oraindik jaioa.
Bueno, azte honetan ziar, bate baino gehiago galdetu ez da zuen. Eta zeian dauzen kantu dana kantauko dira gaztetxean? Ba, ezin ja. Bakitzu esatek? Ba, zorionez, bixar trikiti jaialdi eder badagoelako bainatik. Eta Lizargarateko trikiti zaliak, ba, David, bixarkua prestaketan buru belarri, eta orduan, arek kantu batekin konformez, eta bi inoskuen, bi erregalo. Eta orduan fandia agertaketara, eta ezin zian etorri. Baina, nik azalduko zuet lehenengo kantua, labur zerri buruz dan, eta bigarrena aranek. Eta gero entzutia bia bat mozuek, lasaiz esango zuegu zela entzo. Hale? Orduan, lehenengo kantua da, ama kantu salien bertzuak. Bai? Bueno, Felipa Urkia izeneko andra batek, hau be, uazteiko esan, ez da? Bai, uazteiko. Uazteiko esan da oinatira eskondu zen. Bueno, Felipa honek, txuria, baina nagusitu zanean, ez? Ja, bere bizitzako bukaeran, hasi izan bere gogoetak, bere pentsamentuak, oroitzapenak, zuek eguneroko idazten duzue batzuk? Ez, Banipez? Bueno, nire nagisa naiz, ba Felipari bururatu xako, nagusi xasanean zen maider zagu zuzatia. Baina lehen ikastolan derrigortu inezko. Orduan, derrigortuta bai, baina bestela ez. Bueno, ba Felipak itxuria beak bakarrik hartuen erabaixa idaztea gura dela. Eta zizan idazten, bere oroitzapenak, gaztetan akordak izan gauzak, eta bertzok idazten hasi izan. Eta iauzuan 3 kuaderno, 3 liburu, idaztea danak eskuz. Zuek imaginau, ba, gaur egun 80 bat urte dakon emakumezko bat, euran letra txukun horrekin, sekuri baino askoz txukunago izatezan, bertzuak idazten. Ba, niri zai egizat, baina ze polita dan, irudi hori, ba, Felipak idatzi zituen bertzo nahi, eta bertzo horreinak kontaien dau, familia baten gora bera bat. Eguela andra bat, 80 urtekin hasi zana kantuan, etxian da kantuan, da gora eta kantuan. Eta bere semiak, hola, pilimat, hasi xakoela amari arraro behiketan da esaten, hau medikoan eruan bihu, seguru. Iruan ebila, Andrean medikoana, eta Andra hori sustau izala, pentsauela sore ditxen sartu bihela, eta zeatik eta kantuan ikiatik. Bueno, bagoi pentsau xakon hori oso aproposa zala, kantak eixaken atarateko, azkeniak guguruna jentia kantuan ikia, eta Lizargaratekoak musikatu daue hauxe. Ama kantu salidan bertzuak, Felipa Urkiak idatzitakoak. Hala, hauxe. Ara, bigarren kantua, zein ja? Bueno, etxalo gura oso, mira, handa guz. Bueno, urrengo kantuak, Kirriki jarraka araotz dako izena, bueno, gu jarri xabola izena. Ez dakit berez izenik eukiko, berez kantu bat ez da, eta itza etxo dut. Erretolika bat, edo? Erretolika bat, jo, zuzu, etxeten ditut. Bueno, uda baten, Ander Lizarralde pertzik, zanoztan, aran, familio araotzea, entrevistak ikia, araotzeko azkenengo biztanliai. Araotzen jaixo eta hil han indianak, bai, azkenengo hamarkadetan. Zeatik, ba, araotz ustu izalako, 70ko hamarkada inguruan, ustu izan jenteanak kalea bajauzan, lanatik, okizona lanatik, orokesea, Andra gehatu ziren lehenengo baserrixan, ganaua, bestia, arutzekua, hau batu, bestia jaso, ez da gizar, rumiak, danakin, eta azkeneako asko, bera jauziak. Ba, bueno, elkarrizketatu gehen pertsona horretako bat zan Amparo. Amparo, sumalde, bainakoa. Batek Amparo? Ba, Amparo, bueno, oso bertsozalia zan. Gaina Graziano handua gabe esaltzako aitakuna bertzotan da, inbeste ikenena esautu eben. Eta haren bertzuak eta buruz ikasi jaukan, eta irakurri eta buruz ikasi eta kantau, eta bestia, eta bai, Graziano baukan batzuk oinatikoak, urrusulakoa, babazorruak, eta bestia, sartaina garritzaileak, eta ez dakize, eta bestia, eta bueno, bai, Graziano askotan entzun dira. Eta arautzen, ez egun kanturik, galdetu gotzan.
Eta egun kanturik arautzen. Adibidez, bakizu? Igual bai. Igual ez. Ez dakit. Bai, pilia dauz. Arautzen dauz kantu pila. Beak erretolika hau bota oskun. Audio baten jarriko, treketi laixak gaur ez da zurekin, oso kantu politiaino da, baina audio zatitxo bat jarriko elkarrizketa horrena, aber arrapoten dozuen, ze esaten dauen, eta ostian kantuan zatitxo bat. Igual aprua gitxo ulertukoa, baina aber usta esatzen. Beste bat ikasiko zaren. Kordeien zarenik. Dai, asko bet, tirrik iterrako mailako, Jose Boniñoko, jaurin ipurtoken, txatamako satanaz, otalako otalutu, otala sineko sakumutu, gorren pantrapu, loben txorroztu, eraunen pipatzu, epantzagokur, kokosabal, eta errozabarek enduke. Kirritara, itxe buskartan ito osagarra. Politia dia horrek, politia dia, bai. Gixo, akorrekin magatzu bota, Politia dia. Kirrikitarrak amainako Jose Boliño. Haure bipurtako txanto maldua satanaz. Otalauta muturta txikina ezako mutur. Gorena joan tapulopena berriz txurruztu. Erramoen pipartu epantzako gogo zabal. Eta errota barrikua aldiz Enrique. Kirritara. Batematek izango nau, amets dau pitimat moskiauta. Amets zepasa esatzu. Esaten dau, ezauna itxexakola da oinua. Batematek esau? Errolaia, zu ametzen arrabia zaiela. Bakitzu zehose, zu nahitzen entzunga orduan. Ez, edau kantua, dona doinu berdina ja letria izan. Hori da, neomaken, ilargi berriak izan leke? Bai. Neomak taldean, doinuan, gainean, Lizargaratekoak inaue uran berzinua, eta jarri xauean parok esan dako hitzak. Apur bat bertzola isak iten dauen mugan. Ja badauen doinu bat hartu eta gainen letra barxa jarri. Bai? Hoxein jauen. Uste osatu da? Bueno, dotore. Bueno, aran, aurrea. Bueno, baina ulertu oso ez esaten dauen. Zaila, ez da samurra. Gube, egisa esan elkarrizketa hori behin eta berriz, eta gehixeutan artian entzun behar esan du transkribatu ahal izateko eta asmaiteko esaten hemen. Araotzeko baserri desberdinan izenak eta bakoitzian bizizan norbaiten ez izena edo kasu honetan gaitzizena, esaten dago. Gaitzizena zeatik, ez talako oso goixua, esaten dago, esi Purtoker eta Satanaz eta olako gaitzizenak esatitu. Eta bukaeran, kirritxarra, Netza zaharra eta... zuetza puzkarra. Holaxe. Bueno, urrengo, kantu bat aurkeztu biharrian, bikote bat aurkeztu gotzu dugu. Piano eta trompa. Piano eta trompa, dira Maider Fernandez Kortagarria eta Miren Fernandez Kortagarria eta Maider Mulu Holalde. Bi kantu musikatu ditue, euren piano eta trompakin. Eta bai jotxalo euren dako, bai.
Bueno, eura botxo bitartian, esplikau du. Bi kantu horreiri, eurek jarri dozte instrumentuak eura jarritue, musikaren jaue, oso txukun, gaina oso musikarion nahi. Zuk esatezatzu eskarra eta tono bat eta jo. Gure esklauak esan dira. Eta, baina jente ezberdinak kantatu ditu, bai, bi kantu, eta horretako lehenengua Loli Ordokik kantau eben, ekin batea, baina ni naude hartunta horrekin bat. Eta izan dut, Loli, jo, eske disko bat, eta ubierazia guru grabaikia kantuak, eta kantauko zu, kantu bat, bertzo batzu dira, samurra, mirenek eta musikatu bidaue, eta esan oztan, ez da tortida bilela, ez da gilen apuntu, ez da eser txarra, esan oztan. Bai, minezune ekin kanta ikimuz. Bai. 18. mendeko kopla hundi batzuk dira, euskeraz dauz, kuriosua dira, euskeraz dauzelako. Eta dokumentuan esku eskribu basan, eta dokumentuan izenburuan jartenen versos del terremoto. Joño, terremoto. Baina ez da oinatik pasautako terremoto bat. Ez da oinatin egon zan terremoto bat, kudakigula oinatin ez dagoen, lurrikaraik. Portugalen egon zan terremoto bat, bueno, hango falla hori mobiu zan, eta Portugal eta inguruak, Espainia erroldera besartu zan, Afrika iparraldia be hartu eben, eta itxuraz tsunami bat egon zan. Pentsau, tsunami bat, 18. mendian, agurrian eukan dana, itxi eben, xeetuta. Lisboan, asko igarri eben, hori. Eta ze pasau zan? Oinatin prozesinua ino behila. Lisboan, tsunamisa, terremotua eta oinatin prozesinua, bilurtute eusen. Bilurtu inzian, karo, ezek isen lurrikarak zeati pasaik izian. Eske pentsaikin hain igual jainkuan mendeku asala edo motoko senyoria asarratu izala ofan jakitea zer, bueno arantzazura fanzian prozesino bat ineben eskaketako amarginei mesedez eurei ez pasaituko ez eta pasauseko inai lagunketako balago gauza pasaikizian 18. mendian bai, ez da guztot esan dutela dena, ez da txabar. Bueno, Maiderrek eta Mirenek eta Maiderrek jokozkoen urrengo kantua damatxo gazte bat entzat da. Berez, 18 bertzoko sorta da, mira tranquil danak egin entzungo, baina hortarako laguntzaile bat bihu. Japonian jaixo zan, baina gaur rola hartatik etorri da. Jide, etorri zeke mesedez? Bueno, Jidek Japoniatiko noainoko bidea topau bitartian, kontauko zuet. Iso Jide, ondo? Bai, ondo. Ze ondo? Bani bebai Jide, eskerrik asko galdeketetik. Bueno, araotzen, bakitzu araotzen nun dauen, ez? Lehen pangara, bale. Araozko errekondo baserri xan, aranek zan daulen araotzuzketan azizala, agentia kale azizala jaien. Kao, han bizizan jentia nagusi izan. Errekondo baserri xan, bizizan Bernardo Urkia izeneko gizon bat. Baina Bernardo hil zan, eta gero baserri xan, handik puska batea, ja jende gixeu izan bizi, eta fanzian garbiketa baserri xan. Eta zeintzu fanzian garbiketara? Gero kantauko oskun Ane Urkian familixakoak. Orduan, Ane familixakoa fanzian baserri xan garbiketa, eta han kajue bat zabaldu, eta etiak bertzo batzu. Bertzoak eskus idatzika letra dotoriakin, originalak, hau da, beste inun etzeu zen, eta orduan fotokopisa horak eta etzeu zen, bai. Eta, txuria Bernardo honi, behin pasauxako gaztia zala, nobisa bat topago den. Beak erabekien, nobisa gura dela, nobisa bebai, beak inibitia gura dela, eta nobisa izian. Nobisa hori zan, Bitxoriana izeneko, Bitxoriana Agirre, izeneko emakume bat, bai? Eta, nobisa izian,
urtebete eozian batea, baina erabai behin ez zela eskonduko. Eta Bernardoi ez gustau, erabakisa, txako gustau, eta ze pentsauen, ni bertso batzuk inbiot. Orduan ninen gaur jide kantauko duzkun bertsuak, bale? Kontaiken ze paso... Barkatu, etxu bukaketan, eta, izitun bertso horrek, kontaiken ze pasausakon Bitorianakin. Eta, klaro, gero Bitoriana pitimat lotzatu izan. Zui, esan dut noiz bai, kontuz, ze hori jemoso, bertsoak atarakotzuen. Bueno, kontuz, bertso eskolakoak, belarri zuzena daku, eta entzuten dunean gero bertsoak idazten bakigu. Eta botaten, hemen dauzena bai. Orduan, gauzia da, hori pasauta gero, Bitorianak, kontaiken ebela, bere familixakoa eta zehoz eiken ebenean, hola, pikin bat egoki zehatzana, kontu zibilizate, ze bestela bertsoak ataragotzua. Orduan, jide kantakozku, Bernardo Urkiak Bitoriana agirren gainean idatzitako, ez bere gainean tatuajia, behari buruz idatzitako bertsoak, bale? Eta lagunduko xaue, hemen aldamenean dakoten Maider Murua Olalde, eta hor dauen Miren Fernandez Kortabarriak. Bitoriana agirre izan deturte betian nobia, itz ederrak baditut baina finez agarbia. Neskatxa hori dala medio bersuak hartzen naiz hasi, tempora pasa kantatutzeko inork nahi badu ikasi. Ez dakitenak jakin dezaten nahi nuke adierasi, ustez kaiolan daukan txoria egala joan zaitigasi. Abisuala egin zuten da neskatxaren etxian, idregendean lanela joan da izan nintzen arotzian. Ez kondutzeko pretentzinua orduan egin zidan, nik ere baietz erantzun nion berak asko nahi basidan. Itzak pasiak pasatu dugu 12 hilabetian, atzerapenik inundik ere etzan bien bitartian. Traje polit bat eragin zidan inbusterio trukian, sikera utzazan lara ez balit bela usatu hartian. Iluntze baten fortunatu zaitaren etxera fatia, nik uste ez nuan baina triste bilatu nuan jendia. Amak esan zidan ezken duke nahi alperrikan ibiltzia, nire alabak pentsaturik handauka moja fatia. Alabak moja joan daizuala amak zidania esan, guztiz ondo da erantzun nion izugarrizko noblezan. Arrazoi dauka zaiatutzia bere animen defensan,
baina neregan pentsatu nuan hori egia ote zan. Moja joan belardu ala eta horra partitu nerekin, obla ederra minganian da trampa galanta berakin. Orain haitu dut nora asidan beste galain batekin, hori modatzen erreza da eta kontuz mutilak horrekin. Ama alaban borontatia gardua da niretzako, askotza zele hobiagua izan den nik haientzako. Egun batzuek lanian pasa oraindik danak kobratzeko, zorrak pagatu nahi badituzte pronto nago ni hartzeko. Nik sentituak agertzen ditut paper hau eskribituta, bitoria nago guan izan gauzak ondo adituta. Meritan diak irabazten dira finezari segituta, urte askuan bizi izan zaitezen formar bat hartuta. Horra emezortzi bertsoak dela bizkoduanak aditu, isilik egon nekian baino barrenak esik abitu. Ondaino baino hobetuago aurrerakoan segitu, adios ama alabak eta horrak kantak despeditu. Ondaino baino hobetuago aurrerakoan segitu, adios ama alabak eta horrak kantak despeditu. Urrengo kantua, Oñati Arrainontzi bada. Bai, Oñati Arrainontzi bada. Etorri mesedez, Oñati Arrainontzi bat, jo biosuinok, kanta biosuinok, zehatzen nahiko landagotzue. Bai, txalo bero batekin hartuko ditu. Bankitu ezer, behin pasautxakun, hori xoafan ginela, eskolarteko bertzolari txapelketa batera, eta, karo, segure bertzo eskolako bertzolari bat, finala jauzan, da, kau, hori ospatu inbigen, da hori xoaino fanginen, danok, ez dakit, pankartarekin gebenoaz, baina fanginen. Eta, han kantau behen bertzolaixak, kantau behen. Bueno, kantau ez dut tengo. Donostiak itxasoa du, eta Oñati da pezera, esate ben. Eta, klaro, bertzolari hori zan, Maiderra Arregi Markuleta. Bai, urko, pitu bat ezagutan duzu? Lasarten sala, barkatu, hori xonez, nehen moixa faiken da behin. Seguru Lasarten sala? Bueno, Lasarten zan. Kontua, Maiderrek, eskerrapean nahi atorri dan, da behar aizpia hortia behin. Orduan, hola dia, gauzak. Bueno, Maiderrek kantau behen, Donosti gitxasoa du eta Oñati da pezera. Zaitik kantauko bete behen hori. Bueno, gu goguakin geratu ginen hori jakiteko eta Maiderri enkargau gotzan bertzo batzuk ikia. Bai? Garai baten be, ikesan. Nik gura got bertzo batzuk ikia, baina espaldin bak ikiken, noia bertzo eskolako baten gana edo bertzolari baten gana, eta esatexan, honi buruz bertzoa bitut. Eta guk esan gotzan, Maiderri, esango jau bertzoak iteko. Eta fanginen Maiderreana. Eta inoskun letra eder bat, inentzungo duzuena. Eta gero fanginen bitz taldeana. Baina bitz taldekoak esan oskuen, guia ez gara bitz. Ez dako izena, pentsaien gabitz, baina ez gara bitz. Bale, oso ondo, eskerkasko. Baina kantauko zu eta bai, klaro. Orduan, handik apur batez esan oskuen, erabaki du, osabak kimu gara. Orduan, gaur entzungu Maiderren hitzak, baina osaba kimukuek kantauta, bale? Orduan, Maider rondiokan bizi bidau, orduan, bertzo edo kantu barrixa da. Baina,
aspaldi honetan mentzat oinatin aldatu ez dien gauza ere buruz iken dago erba. Bale? Adi entzun, ze igual baten bat, hola, gogoetan hasiko da baten bat, eta ze pentsagoa mundu gotzue. Zuekin? Presa usai osabakimo? Bai? Bueno, orduan hasi. Gabon! Zalde hor, gabon, bana. Ederki jo daua, eta oin, etorriko da beste talde bat atzetik jotera, baina tartean anuntzio egin bigu, ala? Oarra dira, lasai, danondako ona dira, sinistu benetan ona dira. Komenizatzu entzutia, entzun. Bueno, hau dana bukaketan danean, bai, azkeneko kantua entzuten dunean, han eskinan egongoa Jon izeneko mutil jator bat. Jon zagarzazu, zitrestan. Eta ara nena nahi adala esaten daue. Eta CD batzuk saltzen egongo da, 10 euroan. Benetan, ez da bromia. 15 gehaketan handia, ez da bromia. Orduan, falta dianak bate gura alden dago, aprobetxego gau. Ez tozuela gura erostia? Tranquil, igual maiteko zauegu, baina jakin, hemendik aurrera, batzu ja zedidan dako katxarro epestako zuetxen, ez da? Habe, atzasai. Bueno, ba entzun.
Beste batzuk ondiokan kasetak indabitze. Hori aran da. Bueno, ametek esan dau, CD-ak QR badakola atzian. Bai, QR badako. Maider, eskertuko nuke zu esentzutia, momentu gontan. Eskerrik asko. Eske, arretia fatixa, bale? Eskerrik asko. Orduan. Ezauketan gara, lasai. Bixarratzea iku, bata bestiei, berbai gusatu ez. Bueno, kontua da. QR horren bitartez aldozuela entzun, gaurko kantuak eta beste danak. YouTubeen dauz jarrika, gaurtik aurrera edonorrentzako eskura, ez dakotzu QR-ian beharrik, mendik aurrera, baina ez dauz bakarrik kantuak. Dauz kantuei buruzko informazio dana. Zeharanek kriston lanak hartu juta hain baitxalo bero ataranen dako. Kriston lanak hartu jutu bilaketan kantua zeinek inakua dan, noiz sortu zan, da informazio dana, jentiak ineoten. Eta bueno, hori dana dakotzue, batematek pikin bat kuskusea egura dau, YouTubeen dau. Eta gero, hola, modernoa zainan dako, Spotify eta halako beste plataformetan be, badau, 30 bat plataformetan dau, ez dakit buruz danak, baina eskuragarri dau, ez dakotzue erosi beharrik, baina gura gozue, kantakeixak bi bat egotia, CD erosi behar gozu, bestela ez daude iruik. Bale? Orduan, bixe anuntzioak horrarte, eta baina eranek aurkeztuko dutzu horreko kantua. Zia oso ondo da, hainbeste maitotzuna izpa bat eukitea, ez dena ez gainean, batxeko saberik jotzuna. Baina asuntua, mirarik be, inauela bere lantzarra, eta kantu bakoitzari marraski bat izau, ilustrazio badako, gainera ez da ilustrazio bat hola, kantuak esaten dagoena sinistuta ja, ez? Goitetxo badako, mensaje subliminalak dauz, eta, bueno, alde hortatik be, arte hori be, aiauseku eta mirari izkerra. Hori Spotify ez dau. Baina YouTubeen badau eta diskuan badau eta hor badakotzu da. Hor jausten da bizia lurreak neguno. Gogatu mate gura dutxe erua. Eta gura oso mirari formaik. Bueno, azkeneko kantua aurkeztuko. Ja, ikusten dut atzeko niri mundu ez dela denpoa puska bat preparaitiko. Aurkeztu horretik eskerra gure gutea Bizarro taldiak, Arani eta Mirariri, Sandailia kantan parte hartzeko aukeria muteatik, guretako ere bat izan da, musikalki eukidun igual lorpen handiena, 5. mendeko kanta bat bertsio bat ikea, eskerrik asko bizoiri, benetan. Bueno, esan dut zue 15. mendeko kanta badala. 15. mende bukaerakua, segurazki. Eta hau be, ez dakigu zeinak idatzi eben, dakigu zeinak jaso eben, bai? Puerto de Hernani edo abokatua zan oinatiar batek jaso eben, 16. mendian pasautako gauza batzuk eta horla idatzikia dako, eta tartian, hau pasausan eta bestia, eta ez dakit zer, eta Sandailin, eta jalego agonzan, eta batzuk ardagoa lapurtu eben, eta bestiak Bilafantzian, eta orduan Sandailira eruen zituen, eta gero erretia eruen zituen, baina ez dakit zer, kristona montausan itxurian ez. Batzuk ardagoa edatea fan eta diru lapurretan egin, eta bueno, bakizu, bandidajei epika, lehenko moguan, 15. da 6. mendean oso modan. Aran, baina nun dauz Sandaili? Arautzen. Bai, esan, no. Eta zela dago izena, lekua? Eta Sandaili ze da? Herri bat. Arauztarra izan, Txoin San Elias esan dago. Bau beste arauztarrik hemen kontrako esateko, mesez. Hori! Eskerrik asko Hau pasion. Santa Ilia, hau da, San Elias edo Santa Ilia edo, batu izan dago, eske kopetiako eta Santa Ilia da, bueno, kopetia dakolako edo ez dakolako hori ez dakigu. Zatik lehen gizonak ule luzeukain da kopetia, eruaten eben, eta gaunia jazten eben. A ber, dakiguna da, hau dala izen hori jasoten den momentu sarrena, eta Sandailia kanta moguan jasota dauela, bai? Orduan, seguramente Santa Ilia izango. Gero zein jauen edo San Elias bat eruan dauela o arabatik lapurtu dira eta horreko gauza batzuk entzuna dauz.
beste kontu bat izan da. Testu zati bat irakurriko zuet, nire castellano antiguo profesionalian, deia batzuk esan doztai erdeaz normal azketan azikia agotela, oza, castellano antiguo. Barre pikin bat ingo zuen. Bitartian proba gungo daue, eta gero ya, egurra. Solíanse acoger los lacayos de todo el vascuence a... Hijo, que sí, yo... Sí. Venga, bate-batenekin puntutik puntura. Bueno, solíanse acoger los lacayos de todo el vascuence a Oñate, a Sancho García de Garibay. Y estos, en el puerto de San Adrián, ¿va dicho el nombre de San Adrián? Pidieron a un arriero de Hernani San hemengo etxe handi bat, a un arriero de Hernani, que se decía Juan Sar, que les hiciese cortesía, edateko eman ziezaien, hola ebidetzea, Y como no les daba, le quitaron de su dinero. Y después se quejó al corregidor y a toda la provincia, los cuales enviaron al Merino Mayor con mucha gente a Oñate. Y algunos avisaron a Sancho García y a sus lacayos, los cuales huyeron a la cueva de Santa Ilia. Y allí los cercaron. Y esta cueva tiene una puerta cuasi media legua de distancia, y por allí les proveían de todo lo necesario sus amigos con un criado que se llamaba Zalagarda. Y se compuso entonces este cantar.
Eskerrik asko. Opa, lehentzazu. Opa, bikote. Venga, un bicho. Bueno, zuek. Eskerrik asko bizarro. Ez da samurra, Ze esaten dauen be ez dakitzun kantu batekin. Bago zerbait ditia. Eta esaten dago euskera sala. Bueno, sinisten uste. Bueno, kontua da, bukaerara jo garela, eta azkenengo kantua aurkezketako tarti hartukula. Azkena da, Bakitzu esalako nizena? Ba, entzu. Osaba baten instruzioa. Bueno, ez, hobeto esan da. Osaba baten instruzioa, bere hiloa eskondu eta nekazari batentzat, eta bere familiaren gobiernu onerako jangoikoaren lege santuagaz konforme. Tela. Bueno, izeguru luzia da, ezta? Ba, kantua ixe luziaua. Kantuak 8 minutu irauten da, likore taldekuak injaue, musikatu daue, baina Mikel Sagarzazu sakristanek ipinixeua hotza. Karo, hemen Mikel 8 minutuan erretolikia botaten, berbetan, jarraixan, eukite oso zaila da, bai. Inguna da, gero audizioan jarriko, baina azalduko dutzuegu labur-laburrian zezan. Ze hau atara zan, holako 2 liburu potolotatik, eta da, testu baten satitxuak dira, bale? Bueno, aguanta jeman demozue, 5 minutu, 8, jo premisoak iko zuen. Benetan, premisoak otzuela. Baina aguanta demozue. Presa usai? Bueno, ba, gura osue alde, ni hemen gehatuko naiz. Bai, zeinan premisoa. Bueno, kontua da, kantu luzia dela, eta kantua bidatzi dela, Umerez Agirre Goribargoiki izeneko apaizarro. Manuel Umerez. Manuel, ba. Beha, nostalgisako nesatia Goribargoiki, zati beha amazan Goribargoikiko. Bagitzu nun dagoen Goribargoiki? Baina ni peze. Normala, eske, astuta dago, ja. Belatxa, bagitzu nun dagoen? Gasolin deixa. Bueno, gasolin deki baino lehen dago belatxa, esan. Baina hor onduan dago baserri bat, ez da? Nintzik dago. Ez da? Zarramarrez beteta duten dago. Bai, denpoa, espaldien ez da inor bizi izan. Ba, bere ama hango esan da, guztek isakon hango izena jartia, Bueno, ba, kontua da, honek, gomendixo pila bat eukala, bere joa aurrendako eta horri buruz iken dagoela berba. Adi entzuten mozue, igual etzen konforme hongo, esaten dagoenakin. Edo igual, bai, zuek ikusi, zuek era bai. Kontua da, guk aukeratu dula, oinatiarrez idatzitako testu zaharrena dalako, ez da, ara? Gudakigula bentzat hori da testu zaharrena. Eta da, 1805 urtekoa. Ordan, eta kontuak, oinatiarrez orduan ikesala berba. Gura oso oinatiarrez entzutia, bakitu esan bezun, ez da? Berba. Eta oin, isilduko gara, ni isilduko naiz, aranek gauzatxo batzuk kontauko zuen, eta gero ja kantu entzuko, bale? Ara. Bueno, nik ustotu ja txapa hondi sartuko. Eskerrak emutia san kontua, geho dator sorpresia, eta, bueno, eskerrak emuteko, kriston zerrendatzarra daku, eta bain horreza esketako, apunta guen ju, izenak eta entxu zango, baina azteko gaur ez, oinatiko gaztetxiari, bai grabazioatik, bai gaur hemen eukidun jaialdi zoragarri honeatik, soinu teknikari egondianak. Zela zan, ziren, batzuk lanian da bestia juergan, ez? Bakitzue zean hori, batzuetik lanian da batzuetik juergan. Hau jente artian inja dau, eta hoxe, eskerrik asko, musika isei, zela ez, kantuak eta kontuak kontau dozkuen danairi, zuen iritzisa edo jakintza teknikoa mundozku zuen danoi, diskua erosi dozuen hoi, erosi ez baina entzun zabalita kantauko dozuen hai, bertsoskoliai, ensaio lokal bihurtu dolako azkeneko aztietan, gaina bafle bako diru, ina abiso dut zute, ja zautxan, nizan ez.
etorri zain da nahi, eta etorri ezin izan dira nahi, bai, zela ez. Eta hau iten ibilgaen bitartian, gu zainketan egon zain da nahi, bazkaixa inozuen nahi, eta horreiri da nahi, zela ez, eskerrik asko bai. Pintxo batzuk eta goitu osaba baten instrukzioak entzun bitartian, aberretxatzuen kontrako estarrik ifaten, zati benetan kantu gogorra da, eta hoxe, segi kantuan, eta seguramente egongo bigarren bat. Etxeko emakumei arbola gainetan ibiltzen eta arboletara edo matzetara eskaileraka zigoten. Ez da ere atorra utzian ibiltzen etxe barruan eta kanpuan. Hau guzti hau honestidadiak eragozten da bena da. Baina kuidadu nire iloba. Zeu benumiak alegriak ikusi gura dituzu ben, pretestuagaz ez dituzu be inolako moduz eta bihar festa zaiak. Ez da ere permititu joan ditezen albo ermitetako eta albo herrietako funtzinuetara. Egia da, umiak ume dirian bitartian eta handi egin ditezenean ere bai behar ditu beren diversinuak beren denbora seinaletan. Umiak umir modura eta nagusiak nagusien modura, baina kuidadu handia ipini beharko dozue neskatilak aparte eta mutikoak azoro bat aparte divertitu daitezen. Mutikoakaz eta neskatilakaz zer egiten du benez txardiela, hartu leike beren arteko oituera donga batzuek. Handi egindare kontinuatan daubela oituera honetan eskrupulo bagarek, sinisturik. Aparte izan eskero, diversinoa mutikoakaz eta neskatilakaz divertitia edozein modutan ez da lapekatu. Eta siniste baltzonek behin sustraiak botako balitu beren bihotzetan, nire jaungoikua. Eta zeinek ez, unelako printzipioa daukain kristaunak reduziduko liratekian kastigadia gordetara. Aizpakaz,